Azten olako popeia da. Bege ederrak gaurkoak. Zu berriz, fresko. Bai, eta zu supertrakets. Takit buruan ondaukasun. Bai, arrazoia duzu. Azken aldian, raiatuta nabil gai batekin. Mundu guztiak galdetzen dit, selektibitatea eta gero zer egingo dudan. Eta ez daukat ideiarik ere. Bada garaia zerbait erabakitzeko, Zu beti esan duzu osasungintza lan egitea gustatuko litzaizukeela. Jendearekin esku ona daukazu, bestei laguntzea gustatzen zaizu. Empatia handia duzu. Bai, behar bada horrelako zerbait probatuko dut. Egia da gurutze gorrian voluntario ibili nintzenean oso gustarago nintzela. Orduan, zein da zure kezka? Bega, hartuko dugu trago bat kontatuko diazu lasaiago. Ez dakit hemen gelditu edo kanpora joan. Eske aukera aprobetxatu nahi dut. Beste leku bat ezagutu, kanpoan bizi eta hola. Baina bestalde batetik euskaraz egin nahiko nituzke ikasketak. Zergatik ikasi nahi duzu euskaraz? Total, gazteleraz edo euskaraz egin, berdin zaizu erizaina edo erizain laguntzaile izateko, ez? Ez dakit. Lehen esan duzun bezala super empatikoa naiz. Eta jendea tratatzeko beharrezkoa ikusten dut haiek erabakitzen duten hizkuntzan egitea. Imaginatu tratatu behar duzula pertsona bat eta bere lehenengo hizkuntza ez duzula ondo menderatzen. Nola sentituko da pazientea? Edo logopeda bat. Eta ez du zertan hizkuntzarekin zerikusirik izan. Begira pediatra bat. Nola sentiaraziko ditu haurrak euskaldunak badira eta ezin badute sentitzen dutena euskaraz azaldu. Bai, ulertzen dut zesan nahi duzun. Egia da. Eta osakidetzan lan egiteko ze maila eskatzen dute. Ze, klaro, gero osakidetzan lan egin nahiko duzu. Aurrekoan ate irekietan esku horri hartu nuen eta begira. Lanpostu sanitarioek B2 maila eskatzen dute. Adibidez, B1 da lehenengo hizkuntza eskakizuna, eta 9 puntu ematen dituzte. Baina, bueno... Orduan, euskaltegian edo hizkuntza eskolan izena emateko asmoa daukazu, B2 maila ateratzeko, ez? Osasungintzako langile gehienek maila hori behar dute, ezta? Bai, horrelako zerbait egin daiteke, baina nik ez dut zertan tituloa atera. Batxilergoa euskaraz egiten ari garenez, konbalidatuta daukagu. Bueno, ez gu bakarrik, Orain ulertzen duzu ere zalantza. Klaro, unibertsitate ikasketak euskaraz egiten badituzu, ze bat alortuko duzu, ez? Horrela da? Bai, de chill. Ai, reina, eskerrak ez dakizu zure bizitzarekin zer egin. Zukain argi daukazula ikusita, orain ni hasi naiz raiatzen. Lasai, bihar itzuliko gara eta zure bizitza konponduko dugu. Eta erakutsiko dizut, ez naizera blokero txarra.